Iturripeko kantxangaz, bizi oso bat lau horma onain artien. Bai, bizi oso bat, orain esan duzu. Txikitxotatik hemen sartuta, lehenengo aitzakin, eta guk jarraiketan dugu hor, lau horma onain artean. Pasau diez urte batzuk eskualoia itxi zeuenetik, utzune hori betirako geratzen da? Behin irakurri nauen, alik eta gertuen egotiena jokatzetik sala entrenadore moduen jarraiketia, eta horiek geratu jaten grautan, ez da, ni aspalditik egon ja mundu horretan sartuta, eta gisa esan ez dotaten faltan. Faltan bai botatzen duten bakarra igual da asteburutako hori, ez? O rutina hori, asteburuetan. Zapatu atzalde bat adibidez, justo partidua espada, edo ez dauko inzirute, ez edo, zapatu atzaldia eta ez daukot partidorik, ez? Lan zen taldekuekin geratu, kafia, partidua, eta gero ostekuak, ez? Eta oin geixen sometan duten utzunia hori izan leke, bai. Ze karpen indotzu jokalari moduan egin dozun urte horreik? Karpena, pilua. Astetik lagunak, pilo bat. Eta gero esperientzia, ez? Bizi izan dugun esperientzia, gainera jokalari moduan eukioten alde positibua edo suertia izen da igual taldiak edo klubak azkenengo denporan eukidauen mailarik altuenian egondala jokaketan, eta areta gehiago disfrutatu dute horrekin, ez? Lehenengo nazional mailan, ez dakizen fase ascenso pilo bat jokaketan, baina horretaz aparte da girua eta lagunak, ez? Sortzen dozun horre taldia, eta, bueno, amendik kanpo ondion jarraitketan dugu kontaktuan, eta, bueno, veterano partidua antolatzen ditugu, poliki hasi gara berriro bueltan, así que horrekin iraketan az, bai. Alderatu nahike Eskualoia Arrasate mailan beste kirol klub batzuekin, beste talde batzuekin, eta akaso beste gertutasun bat sumatzen da zuen artean? Nik uste baietz, eta gure proiektua edo gure kluban filosofia apur bat hortik doi, ez? Azkenian badakigu ez dela kirol bat, hemen ez daukola, bueno, ez dakite Euskal Herri mailan bada herri batzuk daukiela tiroi asko, egisa da Arrasaten ez daukola hori tiroia, baina bai lortzen duguna edo saiatzen garena da hori, ez? Etortzen dan norbera, sentitzia etxian egongo zen moduan, eta hori. Nire aitza zizanetik honekin lanian izen zala edozein pertsonak alzauela kirola egin eta jolastu, eta guk apurua bultzatzen duguna da hori, ez? Bai. Zeintzuk izen diez urte gogoan garri zenak? Santoñako egoera. Santoñako egoera izen zan momenturik onena nik uste dut. Azkenien zan laugarren fasia jolasten ginuna, eta ara fan ginenean jolastera dana kontra geuken, gaina goratzen dut bigarren partidua Pontevedran kontra, 30 segundo faltan bi bera goiesen, eta eurak eukien baloia, eta 30 segundutan lortu gaben berdinketia, eta azkenengo partidora heltzia gure aukerekin, ero, gure esku igoera hori lortziakin. Beste momentu politx bat eta garrantzitsua bai niretako, eta bai kluban dako eta taldekiden danendako izan zen apur bat 2018an fasia Arrasatera ekarri ahal izatia, ez? Azkenien udaletxetik laguntza euki gauen, klubak esfortzu handi bat izauen, fase hori ona ekarteko, aurretik txian Euskal Herriko fasia jolastu gauen eta bertan irabazin gauen, eta azkenengo aukera moduan, ze ja ikusten gauen beste bigarren belaunaldi aldaketa bat egongo zala, eta ja danondako igual apur bat zen da azkenengo aukera olako egoerak, ez, fasiak daukon xarma hori bizitzeko, eta hori etxian bizi izatiak plus bat emuten dau, eta hori oso importantia izan da, gainera azkenian Arrasaten jolastuta, lagunak, inguruko jentia, ikustia Arrasaten eskubaloia badauela, armaia beteta, eta hori oso onkigarri izan zen, naiz da fase hori ez gauen irabazi, Kataluniako poblenok irabazi zauen, baina bai, oso importantia izan zen fase hori bertan jolastia. Hori alde batetik, eta gero ez dakit,
zelan bizioten nik hainbeste eskuoloia berdin, ez duzti importa kategorizak. Nik azkenen gurtia disfruto ditut pilo bai, azkenean ibilinaz jolasten nik entreno dituten mutiko danekin, eta hori niretako oso posgarri izen da. Eta bueno, jarraiketan dut apur bate arrebi lagunketan, hortaldian bai, eta bueno, posgarri da ikustia, zuk entreno dituzun umetatik mutiko horreik, lehenengoko taldera heltzia eta hor bertan eurekin disfrutetan jarraitzia. Naiz da, berdin da ze mailatan egon, bueno, hori azkenien dano guro alik eta goixen egon eta ez, baina, bueno, bigarren alde baten geratzen da hori bai. Eta galdetuko duzut, zeintzuk izen diez, jokalari moduan bizi izan dituzun momentu zailenak? Bi momentu jarriko nagoen hor apur bat. Bata izen zan, Santoñako igoera baino urte bat lehen hau, Gijonera fanginean fasia jolastera eta horre azken txeko taldian kontra lapurtu inzuzkuen partidua eta argi geratu zan gero partiduka eran bebaian bertan eta tontomos bakin geraketan zada eta Kristona Morroakin beste urte bat jarraitzu biozu lanian igoera hori lortzeko, hori izen zen leloko puntua lelokua. Eta gero bigarrena izen leike apur bat, hori taldia lortu gauena federazio ezberdinak eta leloko nazional mailan jolastu ostian, behin ja hori talde hori apurtu zanean, azkenean jentia itxi zauen, beste gauza batzutan, eta azkenean puntu hori noiz nazional mailan erabaki gauenean ez jolastia eta jeitxiera hori, hori izango nauke igual beste alde negatiboa izango zara. Negatiboa, zehozo esatiarren zedana bastante positiboa izen da gisa esan. Baina neurri baten horri ikusten zauen, belaunaldi baten amaiera zala, ez? Proiektu baten amaiera azkenen gurtiotan helburu konkretu batzungatik burrukatu zabien, eta goia jo ostian, berakada zetorrela, ez? Bai, azkenien guk euki izan dugun struktura ikusitza, ez? Beko taldiak, zenbat jokalari kopuru, ez dakit, heldu ginen lekura heltzia, zan apur bat utopikua, o ez dakit, apur bat izen zan, hau baino gorau, eta heldu gara punto batera, noiz, klubak zauen inoiz sinistuko helduko ginenik. Kopako semifinal bat, Euskal Kopako semifinal bat bidazoan kontra jokadatzen, eta hori, berakada hori apur bat izen zen, alde negatiboa, alde hortati bai. Arreba entrenatzaile eukitzia toko jatzun, maila politxian zebitzienian, zela kudeatzen da hori etxe barruan? Gisa esan ondo, urtia di, pasau di urte batzuk horretatik, baina ondo, azkenian eskubaloia guk modu berdinean ikusten dugu, eta, entrenatzaile jokalari alde hori, hemen nabaritzen zen, ez? Azkenian entrenamentuak, subintensidadia eskeni biozu, berabe gogor jarri bizan, baina, hemendik kanpo etxian, jarraiketan zauen konversazioa, baina beste modu baten izete zen. Azkenien hemengoko egunerokotasuna etxera duten dugu, eta berdin jarraitzen dugu, amakin azkenien hiruroga sartuta hemen barruraino, eta egunerokotasuna jarraitzen dugu etxian egoten, ez? Askotan esaten dugu, guazen berbaitzen beste gauza esatena, ez da eskubaloia, espada gauza bat da bestia, orazo bat sortu da, guazen beste gauza bat iburuz berbaitze. Hogeta labordu honi buruz berbetan ezin gara ibili, ez da ona, besta. Aitxan relebua, Pitxi Herreroren relebua ezinbestian hartzia tokau jatzuen Josu, gustu handiz, seguruenik, baina arduraz bebai. Batzutan ardura askokin eta hori, ez? Ni buruan askotan eukitzen duten gauza da. Gurosu gauzak ondo in eta involukretan zara inbeste gauza baten eta saiatzen zara horrek, ez? Jarraipen bat eukitzia eta esatia, espero dut ni hemen jarraiketan duten bitartean honek jarraitzia, ez? Eta ni guztu handiz itxen dut, ez? Badaz momentu asko, esaten duzuna, gurosu gauzak ondoin, baina umiak edo kosta itxen da ekartzia, honek azten zara pentsetan jarraikotasun bat eukiko da, ez da eukiko, eta
Hasi nindie bilurrak, ez? Bilurra die eta nik gisa esan buruan askotan eukitzen duten gauza da eta saiatzen naz nire buruakin hori lanketa hori itxen bai. Baina, bueno, momentu zamen jarraitzen dugu eta jarraitzuko. Eta Herrero Azpiazu familia barik jakinda ama presidentia eta seme alabak klubian buru belarri lanian dabitzela, arrasaten eskubaloiak eukiko leuke etorkizuna? Ikusi miko zan, ez? Azkenien heltzen bagara momentu puntual batera, esate duzula ezin jarraitu behar dozula denpora bat, ze jente asko behar dugu bere denpora bebai, ez? O urte batekoa, o esto, ikusi miko zan. Gentia badau lanian bebai, ez gara gu bakarrik, ez? Gu igual gara gertzen garenak, ero ez? Bai zen gehiago dapoguna, baina, bueno, klubak kudeatzen eta jente askoa batzian, bai direktiban, jokalari hori batzuk izendakoa bebai, amendik apur bat urrin dauen Andoni Arando bebai dau, beti hor jarraiketan dauela, eta azkenian entrenadore lanetan eta itxen dauen gaztiak badaz, hasi que, bai, jarraipen bat eukibiko dau. Importantia izango da, ezta, pixkat atzetik datozen gazte horreik ez bakarrik eskubaloian jokatzen, baizik eta klub barruan bestelako implikazio bat eukide iziela xaxatzea importantia izango da. Bai, eta ez bakarrik gaztiak dienak, ez? Ointxe bertan entrenadore lanetan dabitzena jokalari xabedie, hori danako ordinetako asteburuak eta entrenamentu saioa saioa izaten da. Orduen nik uste dut apur bat veterano edo amendik pasautako gentia, bestala gutxi, urtetik urtera egon dienak, noizien behin esku bat botatzia, ero, ondo gongo zan, ze diztakit gentiak bukatzen dauen oso erreta, edo geroz eta gehiago gure dugu asteburuak libre eukitzia. Baina, hori, apur bat implikazio hori bai jokalari hori izendakoena apurtxo bat eskertuko zan. Apur bat hori, lana apur bat banaketako edo, bueno, entrenatzaile lanetan ibiltzeko. Alabei, pasako etzezu urte batzuk barru errelegua, ero horrek esku? Ja, badaz, bai, azkenien askotan konsiliazioa zaila izaten da bai, momentu askotan, eta hemen ordu asko pasetan da bie, ja. Ni pasetan dagoen moduan, euren aginekin, eurak hemen egoten die, ni entrenamentuan nagoen bitxartian, partiduak ikusten, bai, hasi que, bueno, ikusiko, guztetan bajakie, bai, da bestela eurak aukeratu biko dabe hori.